Eguerdion, Jaunaren batailua ospatuz amaitzen da Eguberri garaia. Jainko gizon eginaren agerpena bataioan egiaztatzen da. Aita eta semearen arteko erlazioa eta elkartasunaren zentzua agertzen du bataioak. Aita izatea zer den eta seme izateak zer esan nahi duen. Bizitzaren haseran, ama eta semea ez dira bereizten. Bat eginak jarraitzen dute maitasunean. Eta gozotasun osoa eta erabatekoa sortzen du bat izate horrek. Aitak ezarri behar izaten du berezitasun legia. Bereizketa hori beharrezkoa da, semeak askapena eta nortasuna lortuko baditu. Hori hala bada, askatasunaren eta etorkizunaren irudia da aita, semearentzat eredu eta modelo. Guk aitaren irudiaren eraginez, jainkoaren aita izakera ikasi dezakegu. Jainkoak askatu eta gizakia helduarazi egiten du, debekatu edo legez lotu ordez. Askatasun da heldutasuna eman nahi digu, aitak eskertu behar dugu orain, zutik jarri eta mezaren haseran. Jainko gizon eginari, agur ospe honezena, Jesucristo errekeri, esker otoiz aitasuna, Jesucristo guztiak bete dezala Jesucristoren legea. Mundu guztira heldu dadila, harek dakarren argia. Jainko gizon Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Senideok, Jesus jaunaren izenean elkartu gara hemen, aitaren seme maitearen izenean. Beraren grazia eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Gaur, bataioko ura gogora ekarriko dugu. Uretan eman zitzaigun barkazioa eta salbamena ahogozatuz. Jo dezagun errukizko uretara barkazio eske. Ura, ura, urura barrura, jauna zure sarbamen ura.
kanta dezagun, denok berriz. Ura, ura, urura, barrura, jauna, zure salbamen, ura. Bazkoako iturburutik datozen uronak dira. Bazkoak izalbamen betez, ipaika datoz herrira. Ura, ura, urura, barrura, jauna, zure salbamen, ura. Bataioko ponte maitetik askatzaile datozura. Erabat berrituko gaitu urauen espiritua. Ura, ura, urura, barrura, jauna, zure salbamen, ura. Jainko ahal guztidunak garbi gaitzala gure bekatuetatik, eta ospakizun honen indarrez, eraman gaitzala betiko erreinuruko mahaira. Amen. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok, hailtza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaundita eder zaitugulako, gorazu, bedenkatuazu, eskerrak zuri. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita alguztiduna, gorespen zuri. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako.
egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, Kristo Jordan ibaiko uretan bataiatua izan zenean, gorakia aitortu zenuen Espiritu Santua haren gainera bidaliz, ura zela zure seme maitea. Emaiezu uretik eta Espiritu Santuagandik jaio diren zure seme alabatzakoei, zure maitasunean irautea beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zuzengabekeriak lotu dituenentzat eta katibu guztientzat jainkoaren zerbitzaria askapenaren itxaropena da. Zuzentasuna eta eskubide personalak eskatzen ditu. Bizitzaren zentzurik ikusten ez dutenentzat argia da. Hori esaten digu Isaías profetak. El modo de actuar del siervo es suave, pero firme. No quiebra lo frágil, no se rompe en su misión. Escuchemos del libro de Isaías. Isaías profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Ona nire zerbitzaria, nik eusten diodana, nire aukeratua, atsegin dudana. Honengan ipini dut neure espiritua, zuzenbidea ekarriko die herriei. Ez du oihu egingo, ez ahotsa goratuko, ez du kaleetan entzuneraziko bere mintzoa. Kainabera pitzatua ez du hautsiko, doi piztua dagoen argimetxa ez du itzaliko. Zuzenbidea ekarriko du leialki, ez du etziko, ez da hautsiko, zuzenbidea lurrean ezarri arte. Uharteak haren irakaspenaren zain daude. Nik jaun honek salbamen egintzarako dei egin dizut, eta eskutik heldu. Nik eratu zaitut eta izendatu, herriarentzat itun eta nazioentzat argi izateko. Itxuen begia zabalditzazun, giltzapetuak espetxetik askatu, eta ilunpean bizi direnak kartzelatik atera ditzazun. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jaunak herrian dauka berekin, bedenkatzen du bakearekin. Denok. Jaunak berria dauka berekin, bedenkatzen du bakearekin. Goretsi jauna zeruko izakiok, goretsi jaunaren izen ospetsua, auspeztu jaunaren aurrean, bere santutasunez agertzea. Jaunak herria dauka berekin, bedenkatzen du bakearekin. Jaunaren hausak urgainean durunda, jauna ura hundien gainean garai. Jauna
jaunaren ahotsa indartsu, jaunaren ahotsa arrandiatsu. Jaunak herria dauka bereki, bedenkatzen du bakearekin. Arrazakeri eta bereizketa guztiak gainditu nahi direla adierazten da bataioa denei eskaintzean. Hala esango digu apostoluen eginak. Dios ungió a Jesús con la fuerza del Espíritu Santo para hacer el bien y luchar a favor de los oprimidos, nos dirán los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan honela mintzatu zen Pedro. Orain jabetzen naiz benetan jainkoak ez duela bereizkeriarik egiten, baizik eta onartzen duela begirune diona eta beraren nahia egiten duena edozein herritakoa dela ere. Hark bere hitza bidali zien Israeldarrei guztien jauna den Jesu Kristoren bidez bakearen berri ona iragarriz. Badakizue zer gertatu zen Galileatik hasi eta Judea osoan Joanek hots egin zuen bataioaren ondoren, Nazareteko Jesusena alegia. Jainkoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutu zuen, eta hark on egiten eta deabruak hartutako guztiak sendatzen igaro zuen bizitza. Jainkoa berekin baitzuen. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Jainkoaren seme izan arren, gizadiaren askatzaile izan arren, gizonen erabaki eta ohituren txandan jartzen da Jesus. Lanean edo bizikeran zergatik ez dira txandan eta giza hileran jartzen beste guztiak bezala berri onaren zabaltzaileak. Jesusek bataioa harturik jainkoaren espiritua ikusi zuen bere gainera etortzen. Bere fedearen neurria Jesusek berak emango digu evangelioan. Esker honez abesten dugu zutik harrita, aleluia. Denok aleluia. Zeromua zabaldu zen eta aitaren ahotsa entzun zen. Hau da nire semea, nire maitea, entzun iezaiozue.
espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitzazuri jauna. Aldi hartan, Jesus Galileatik Jordana etorri zen, eta Joanengana agertu. Honek bataia zezan. Joanek berriz ez zion utzi nahi, eta honela esaten zion: ni naiz zuk bataiatu beharrekoa, eta zu altzatoz niregana. Jesusek erantzun zion: utzi oraingoz, horrela bete behar dugu jangoikoak nahi duen guztia. Orduan Joanek utzi egin zion. Jesus bataioa harturik atera zen berehala uretatik. Zerua zabaldu zen, eta jangoikoaren espiritua ikusi zuen uso irudian jaisten eta bere gainera etortzen. Eta zeruko mintzo batek honela esaten zuen: hau da nire semea, nire maitea, honengan dut nire atsegina. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna. Aleluia, Kristau senideok, gaurkoarekin amaitzen da eguberri aldia. Garai honetan entzundako evangelioak Jesusen aurkezpenak izan dira batez ere. Aingeruek esandakoa, artzainek, magoek, Simeon eta Anak, eta gaurkoan Jesus norden esaten duena Jainko aita bera da. Eta zeruko mintzo batek honela esan zuen entzun dugu: hau da nire semea, nire maitea, honengan dut nire atsegina. Jesusen bataioaren festa honetan geure bataioa ere gogoa dugu. Egun jakin batean izan ginen bataiatuak. Sakramentu honek bizitza guztirako lotu gintuen Jesusekin. Egun ederra da gaurkoa Jesusikiko gure harremana berritzeko, janaritzeko, indartzeko. Eta hasteko, guk kristauok behar ote dugu berriro ere Jesus norden ezagutzea. Txikitan bataiatuak izan ginen, katekesian eziak, bizitza guztia igandez igande edo bintzat meza entzunez, nahiko informazioa dugu Jesus norden jakiteko. Baina bada ezagutza klase bat oso informatua egotea baino importanteagoa dena. Eta gizakoiagoak izaten laguntzen diguna. Pertsona bat ezagutzeak gauza asko darama berekin. Informazioa gauza bat da, nor den, bere izena, nongoa den, noiz jaioa, lanbidea, tabar. Baina baita pertsona horrek bizi duen barrutik sumatzea. Zerk eramaten dion bizitzan, nondik nora doan,
barruko motivazioak eta horrelakoak. Gehiago oraindik. Nik pertsona horrekiko lotura estua badut, maite badut eta berak ni maite baldiman hau, ez da bakarrik berari buruz dakidana, baizik eta berarekin bizi nahi dudana ere bada. Horrela, pertsona horrekiko ezagutza nire pertsona ere sarturik geratzen da, loturik, implikaturik. Eta hala izaten da, adiskideen artean adibidez, edo senar emazteen artean, nola ez, edo senideen artean, ez da bakarrik buruz jakitea, baizik eta bizitza osoa lotuta geritzen gara. Jesusekin tankerako gauza gertatzen da. Jesus norden ezagutzeko, berarekiko harremana pertsonala behar dugu. Biblian eskaintzen zaigun ezagutza maila horretakoa da. Nor da Jesus? Zeruko mintzoak esan da, ez da informazio hutsa. Bihotzetik ateratako hitzak baizik, eta hauek izan dira. Hau da nire semea, nire maitea. Honengan dut neure atsegina. Eta hitz horiek guk entzunak izateko esanak izan dira. Ezagutza intelektualak burua betetzen du. Baina bestelako horrek berriz moldatu egiten du bizia eta bihotz ondoa bete. Beraz, nor da Jesus nire bizitzan? Ez da momentu jakin batean jasotako informazioa bakarrik, edo tradizioz iritsi zaidan ohitura bat, edo siniskera bat, edo nire bizitza osoan zehar Jesusekin bizi izandako harremanak erakutsiko dit norden bera niretzat. Eta horretara doaz, igandez, igande liturgiak eskainiko dizkigun irakurgaiak, otoitzak, eskariak, eskerronak. Eskerronak ez zaizkio ematen informazioei, pertsonei baizik, norbaiti. Edo otoitzak ere. Guk Jesusekin dugun harremana janareitu dezagun. Harremanak janaritu egin behar dira, eman egin behar zaie harremanei, bizirik irauteko. Eta bizitza konkretuan gauzatzen da Jesusekiko harreman pertsonala propio hori. Nik Jesusekin dudan harremana nolakoa da. Ze osaigai nabarmenduko nuke? Morala da, ideia mundukoa, sentimentua, ohitura, informazio hutsa. Harreman hori zer da, bizia ala motela. Eta bi gauza beharko dira fedezko harremana hori bizirik eta indartsu mantentzeko. Lehenbizikoa nahi izatea, gogoa piztea. Eta bestetik, Jesusen presentziari irekiak egotea. Ze beti gertatuko zaigu berri, harrigarri, ezusteko Jesus. Gaurko lehen irakurgaian agertzen den bezala. Isaiasi tiraka, lehen irakurgaian, Jesus ez da guk espero genukeena, indarrez datorrena, jo eta dena hankaz gora jarriko duena, gaur eta beti, oso gurea izan diren indartsuenen moduak ez. Entzun dugu, ez da deiadarkariko propaganda eginez.
Ez du oihuka hitz egingo. Ez du kaleetan entzuneraziko bere mintzoa. Kainabera piztua ez du hautsiko. Doi piztua dagoen metxa ez du itzaliko. Ez, Jesus normalean, apalki, isilean, indarkeriarik gabe arituko da gure bizitza. Baina aldi berean, bera izango da, entzun dugu, zuzen bidea ezarriko duena, etxiko ez duena, hautsiko ez duena. Zuzen bidea lurrean ezarri arte. Jainkoak Jesusegan bere lana egingo du, gu aldatuz. Hortan nabarmenduko dugu edo nabarikutuko dugu berarekiko harremana biziri dagoela. Eta gure bitartez, mundua. Goazen bada, igandez igande, Jesusik jarraituz, jainkoak zer berri dakarkigun ikusten eta bizitzen. Gure bizitza konkretuaren erdian. Eta dena berri izango da. Zutiturik egin dezagun geure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta olbiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen alkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia? Sinesten du. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Jesusekin bat egin dezagun, bera baitugu gizakion egia, bidea eta bizia, eta otoitz egiogun zeruko aitari. Entzun arren jauna. Kristauok senti dezagun beti gure onerako gizon egin den Jesusen jarraitzaile izatearen poza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Ilunpetan, gerran, bakardadean, kartzelan, erietxean, itxaropenik gabe bizi direnek bidean aurrera egiteko behar duten argia aurki dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Beren bataioa ahaztuta edo albora utzita daukaten kristauek, beren izaeraren handitasuna berraurki dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna.
guztiok geure bataioa berriturik eta espirituaz beterik lagun urkoak zerbitza ditzagun beraien beharrei begiratuz. Eska dezaiogun jaunari, Ezun arren jauna. Entzun aita ona gure otoitza. Eta bete argiz eta biziz gizon emakume guztien bizitza. Jesu Kristo zure seme eta gure jaunaren bitartez. Amen. jaungoiko zuregan itxarodu, ene jaiko aintzazuri, zunire babes, ez nahi sekula lotzaturik geldituko. Osata alaitasuna zuri, gure jaiko aintzazuri, gure janari, zu jainko gure arkaizta salbamen harri. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, zeure seme maitearen agerraldia ospatzen dugun egun honetan ekarri ditugun doainak. Bihur daitezela munduko pekatuak kenduko duen zure seme errukitsuaren sakrifizio. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri.
Jordan ibaiko uretan seinale miragarriak eginez, garbikuntza berriaren misterioa adierazi diguzu, eta zeure ahotsa entzunarazi, gizadiak sinets dezan geure artean dugula zure hitza. Eta uso itxuran agertutako Espiritu Santuaren bidez, jakinarazi diguzu, Kristo zeure zerbitzaria pozolioz gantzutu duzula eta behartsuei berri ona ematera bidali. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santo, Santo, Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Sinismenaren misterioa. Ze da piztuenaz, munduaren salbatzale zarena, salbata izazu, Jesus Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza.
Gaur hemen bildurik zure seme bakarra, zurekin beti aintza berekoa izanik, eta egiazko gure gorputz bera harturik gizonegina agertu zeneko egun santua ospatzen ari den Eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izangokoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta historian zehar zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita agustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean emaguzuka, ekronetako ogia, barkatu gure zorra, gure zordunei, barkatzen diegon ezkero. Ez gaitazu ziren aldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Eliza, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errokila da, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. errokila
duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Hona hemen, Jangoikoaren bildotza, aitaren maitea, semea. Hona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Gurekin egon, gurekin jauna, kanta dezagun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalenen erenegun, Jesus hildela erenegun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Gutarteko jendeak bizi dena, omen dabiltza bizi dena. Gizon zentzugabeak zein epela, zuen bihotza zein epela. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Jaun herrikutsua, doain santu hauez aserik, apalik dei egiten dizugu. Egin gaitzatzu zeure semearen hitzaren entzule zintzo. Izenez eta izatez, zure seme alaba izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesusekin bat egiten diren guztiek,
seme izateko ahalmena hartzen dute Jainko aitaren aurrean. Guraso eta semeen arteko eta gizakion harremanerako neurria eta bidea hori da erakutsi digu Jainkoaren agerkundeak. Pake eta zorionaren iturri izango alzaigu Jesusen presentzia hori. Beste bat arte, nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedeika zaitzatela Jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren bakean, Eskerra